Ordenagailuek zenbait metodo erabiltzen dituzte zorizko zenbakiak lortzeko. Ohiko prozeduran, zenbaki bat hasi bezala aukeratzen da eta serie matematiko baten bidez ondorengo zenbaki aleatorioak sortzen dira. Adibidez, pantailan ikusi dezakegu MATLABen urte askotan erabili zen rand funtzioa. Hala ere, zenbaki hauek ez dira guztiz zorizkoak eta arriskutsuak izan daitezke. Adibidez, hauek sortzen dituzten algoritmoak eta hazia ezagututa, hackerrek metodo honekin zifratutako artxiboak dekodifikatzea lor dezakete. Pseudoaleatorioak eta aleatorioak diren zenbakien arteko desberdintasuna ikusi dezakegu irudi hauetan. Zenbaki pseudoaleatorioek errepikatzen diren patroiak sortzen dituzte, ezkerreko irudian ikusi daitekenez. Eskuinean guztiz aleatorioak diren zenbakiak ditugu. Demagun, programatzaileak top secret den artxibo bat bidali behar diola Aliceri. Eta horretarako, enkriptatu egin behar duela. Bobek lanarekin hastean arazo larri bat aurkitu du. Bere ordenagailuak ezin ditu guztiz aleatorioak diren zenbakiak sortu. Hori dela eta, Bob gurekin kontaktuan jarri da. Kuantika ikasle bikainak garela badakielako. Hurrengo metodoa proposatu genion bere helburua lortzeko. Stern-Gerlach dispositiboa erabiliz, valentzia elektroiak funtsezko egoeran duen zilar atomo bat jaurtitzen da, eremu magnetiko ez homogeneo batera. Honen intentsitatea jaurtiketaren norabide perpendikularrean hasten da. Eremuak atomoen espinak +1/2 espin positiboko partikulak gorantz desbideratzen ditu, eta -1/2 kontrako espin partikulak kontrako noranzkoan desbideratzen ditu. Neurketa egin arte, Wien funtzioa ez da kolapsatzen. Momentu horretan, pantailera heltzean, partikularen espina definituta geratuko da. Stern-Gerlach makina erabiliz, partikula kopuru baten espinak neurtuko ditugu, eta ondorengo metodoa bururatu zaigu zenbakiak lortzeko. Espina lortzean bat zenbakia apuntatuko du, eta espin down lortzean 0 zenbakia. Era honetan, zenbaki binario bat lortuko dugu. Partikula kopuruaren luzerakoa. Zenbakia sistema martarrera igaroz eta normalizatuz, banaketa homogenoa betetzen duen zenbaki guztiz aleatorioa eskuratuko dugu. Hartuko dugu lau biteko adibidea. Demagun, lehenengo atomoak espin-up ematen duela. Bat apuntatuko dugu paperean. Bigarrenak espin down duenez 0 apuntatzen dugu. Hirugarrenak ere espin down du, beraz 0. Eta azkenak espin up duenez bat ipiniko dugu. Orain, lortutako zenbaki bitarra sistema martarrera igaroko dugu. Zenbakia 0 bat artean egoteko normalizatu beharra dago. Horretarako, zenbaki posible handiena hartuz, guk eskuratutako zenbakiaren eta zenbaki maksimoaren arteko zatiketa egingo du. Banaketa homogenoa izanik eta zenbait metodo konputazional erabiliz, adibidez Metropolis algoritmoa, beste banaketa batzuk lor ditzakegu. Hala ere, gure dispositiboa erabiliz, beste zenbaki banaketa batzuk lor ditzakegu. Adibidez, zenbaki binarioaren bat guztiak batzen baditugu, banaketa binomikoa jarraitzen duten zenbaki aleatorioak eskuratu ahal izango ditugu. Lau biteko adibidea errepikatuko dugu. Oraingo honetan lortu dugun lehenengo zenbakia bat da, bigarren zenbakia 0 izango da, hirugarrena bat eta azkena ere bat. Banaketa binomiala lortzeko bat zenbakiak batuko ditugu, 3 lortuz, eta berriz ere normalizatzeko zenbaki maksimoarekin zaturtuko dugu, hau da, 4 zenbakiarekin. Beraz, lortutako zenbakia 0,75 da. Prozesu hau behin eta berriro errepikatuz banaketa binomiala dela ikusi dezakegu. Hala ere, Bobek ez digu asko eskertu gure proposamena. Ez dauka aurrezkirik Stern-Gerlach makina erosteko eta gainera denbora gehiegi beharko luke kalkuluak egiteko. Beraz, Bob beste arazo hauetan pentsatzen geratu da. Azkenik, interesgarria da esatea, badudela web orri batzuk prozesu kuantikoak jarraituz zenbaki aleatorioak ematen dituztenak. Edozein sartu daiteke web orri hauetan eta zenbakiak nola kalkulatzen diren ikusi. Gainera, interneten kuantika erabiliz zenbaki aleatorioak sortzen dituzten txipak erosi daitezke, ordenagailura konektatzeko eta zenbakiak sortzen hasteko prest. Eskerrik asko bideo ikusteagatik.